dagokit valorazio politiko bat egitea, izan ere sakabanaketa erabaki politiko bat izan zelako delako, aitzaki batzuk erabilita gaur egun existitzen ez diren aitzakiak, eta legebiltzar honetan ere salatu dugun moduan dispertsioak mantentzen duelako inposizioa, mina, bortizkeria eta sufrimendua, kasu honetan, presoei beraiei eraginda eta baita ere euren familiarrei ere. Salbuespenezko politika hau bertan bera geratu behar da, herri honek gainera era gehientzu batean hala eskatzen duelako, eta guk alor politikotik hori babestu eta bultzatu egin behar dugu. Euskal presoak Euskal Herrian eta Euskal presoak etxean nahi ditugulako, bai bake prozesu eta prozesu demokratiko baten klabeetan, baina baita ere presoen egoera larria arintzeko eta humanizatzeko urrats politikoak ere egin behar ditugulako.